Nafarroako labeko Igor Arroi hori balorazioa eskatu diogu baita ere, goiza nola joan dan, eguna nola joan dan, eta oraintxe komentatuko diogu. Une hauetan ditugun datuen arabera, esan dezakigu kuantitatiboki gaurko grebak aurreko greben mailari eutsi egin diola Nafarroan, baina kualitatiboki esan nahi duguna da balio berezia daukan greba dela. Ez diolako erantzuten soilik egoera jakin bati edo eraso jakin batzuei, baizik eta alternatibaren eraikuntzan urratsa nahi du izan, eta zentzu horretan oso pozgarria da ikustea nola milaka eta milaka herritarrek bat egin duten grebarekin. Eta alternatiba hori, bultzatzen ari garen alternatiba horren eraikuntzak, bi elementu nagusi ditu. Lehenengoa, ustelak instituzioetatik bota egin behar ditu, Bartzina eta Anparauak instituzioetatik bota beharra dago, eredu antisozial eta ustela behera bota beharra dago Nafarroan, eta bigarrena da eredu berrirako oinarriak jarri behar direla. Gutun soziala izango da oinarri horiek jartzeko modua, eta Nafarroan zentzu horretan izugarrizko balorea hartzen du aldaketari begira gaurko greba honek. Bai, Igor, eta zure hitzaldian egin diozu baita ere aipamena nekeari. Bai, jakina, borrokatzea ez da gauza erraza eta nekea somatzen da, eta hori aitortu beharra dago. Gure jendeak asko ematen du, eta asko emateaz ere kosteak eta desgasteak suposatzen du. Baina gaurkoan benetan izugarri izan da ikustea nola jendeak berriro ere hartu duen indarra, eman duen urratsa, eta borroka fase berri bat ireki den. Guk uste dugu bide honean gaudela, badakigu 70 urteko eredua diktadura eta diktaduraren ondoko eredu ustela aldatzea ez dela 4 urteko gauza, eta bide horretan bide honetik goaz, eta horretan jarraitu nahi dugu.